Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki. Erruki jauna, erruki dakigula jainko guztiz altsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko maitea, zuk parte egiten gaituzu zure salvazioan. Iguzu bizi gaitezela beti zure semearen piztuerak ematen digun pozean. Jesukristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko tarrege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoluen eginen liburutik. Egun haietan Atenas utzi eta Korintora joan zen Paulo. Han Akila izeneko judutar bat Pontokoa izatez eta Priscila haren emaztea aurkitu zituen. Italitik etorri berriak ziren. Klaudio enperadoreak judutar guztiek Erromatik alde egiteko agindu zuen eta Paulo haiekin hartu emanetan jarri zen eta ogibide bera zutenez, oial txabolagileak ziren, haiekin gelditu zen bizitzen eta lanean. Larun batero sinagogan eztabaidetan jarduten zuten, eta bai judutarrak, bai greziarrak sinismenera erakartzen alegintzen zen. Silas eta Timoteo Mazedoniatik etorri zirenean, Paulok hitzaren predikuari eman zion guztiz. Jesus zela Mesias judutarren aurrean aitortuz, baina judutarrek kontra egiten ziotenez eta irenka erantzuten, Paulok jantziak astinduz esan zien. Zuek zerate, gertatuko zaizuenaren erantzule. Nik ez dut errurik, aurrerantzean gentilengana joango naiz. Sinagogatik alde egin eta Israelen jainkoa gurtzen zuten gentil batzuen etxera joan zen. Tizio zuzena zeritzon eta sinagoga ondoan zuen etxea. Krispok, sinagogako buruzagiak eta bere etxeko guztiek jaunagan sinistu zuten. Paulori entzun zion beste korintotar askok ere sinistu eta bataioa hartu zuen. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean, larre guritan hark nauetzan. Atsedenezko urbizitara hark narama, tan bizkortzen ditarima. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean, larre guritan hark nauetzan. Jauna zuekin eta zure espirituarekin Jesukristoren evangelioa San Juanen liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan, Jesusek esan zien ikasleei, gutxi barru ez nauzue ikusiko, baina handik gutxira berriro ikusiko nauzue. Ikasletako batzuk honela zioten elkarren artean. Zer ari ote da esaten gutxi barru ez nauzue ikusiko, baina handik gutxira berriro ikusiko nauzue. Eta aitarengana noa, zer esan nahi ote du harako gutxi barru horrekin. Ez diogu antzik ere ematen zertaz ari den. Konturatu zen Jesus galdetu nahi ziotela eta esan zien, eztabaidan ari zerate, zuen artean, esan dizuedan honengatik. Gutxi barru ez nauzue ikusiko,
baina handik gutxira berriro ikusiko nauzue. Benetan diozuet, negar egingo duzue, eta haiene, mundua berriz poztu egingo da. Zuek triste egongo zerate, baina zuen tristura poz bihurtuko da. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurko lehenengo irakurgaian agertu zaigu, Paulo nola joan zen Korintora, eroan halako komunidade berezi bat sorgaziko zuen. Bere gutunetan badaude 2 korintotarrei zuzendutakoak, hau da, hango kristau taldeari, hango kristau elkarteari berak sortutako kristau talde horri. Eta agertzen zaigu, hango judutar batzuen etxera joan zela, Erromatik itzuli berriak, garai hartan Erromako enperadoreak, Erromatik judutar guztiak despatxatu bai zituen, eta areaiatu ziren Korintora. Eta agertzen zaigu, halako datu polita, San Pablok ze lanbide eduki izan zuen. Badakigu, berak fariseo izan duzela, eta Gamalielen eskolan hazitutakoa, eta halako formazio handi xamarra zeukan, baina aldi berean agertzen zaigu baita ere oihal txabolak edo tienda kanpainak egiten zituela. Pentsatu behar dugu, ekialdea, gaur egun ere zenbait tokitan, hola pasamortu giroa dagoen tokitan, baina garai hartan ezinbestekoa zen, jende asko ala bizi zen, oihal txabolatan, tienda de kanpaina moduko hoietan, eta hoiek egiten zituen Paulok. Izaten zen bere lana, konstruktore moduko bat, baina garai hartakoa. Eta agertzen zaigu beste horiek baita ere, bere lan berbera egiten zutelako. Eta han hasi ziren izugarrizko lana egiten, saiatu zen beste leku askotan bezala, aurrena judutarrei pixkat hitz egiten, baino ez zioten bat ere kasurik egiten. Eta horregatik hasi zen gentilekin, eta gentilei berri ona hots egiten. Eta haiek askozaz ere modu hobean, askozaz ere jarrera irikiagoarekin onartu zuten Paulo, eta haiekin batera sortu zuen aurreneko kristau komunidade hura. Eta gaurko evangelioan, Jesusek bere ikasleei modu misteriotsuan, modu enigmatikoan hitz egin die. Zenbat alditan, Jesusek modu hortan hitz egiten zien. 2 modutara, esan nukenik, entenditu ditzakegula, Jesusen hitz hauek, alde batetik bere heriotza eta bere piztuera kontutan izan da. Gutxi barru ez nauzu ikusiko, baina handik gutxira berriro ikusiko nauzue. Hau da, Jesusek gogorarazi nahi die, edo aldez aurretik ulertarazi nahi die, halako momentu zail bat izango dutela. Esaten die, zuek negar egingo duzue, eta haiene mundua berriz poztu egingo da. Zuek triste egongo zerate, baina zuen tristura poz bihurtuko da. Halako modu enigmatikoan, baina gero seguru asko gauzak gertatu zirelarik ulertuko zuten askozaz ere hobekio. Halako esaldi enigmatikoak, eta baita ere parabolak eta istorioak eta askozaz erresagoa da guk memorian gordetzea. Gauza berezia delako pentsarazten diguna, eta Jesusek askotan erabiltzen zuen teknika hura, bai parabolak eta istorioak kontatuz, eta baita ere halako zenbait esaldi enigmatiko misteriotsu esanez. Eta horregatik modu batera hola ulertu dezakegu. Bera, hil behar zutela, ari zen nola baita ere iragartzen, profetizatzen, baina gero berriz ere piztuko zela. Eta baita ere, nola baita ere ari zen profetizatzen, bere zeruetara igotzea. Zeruetara igoko zela, triste geldituko zirela, baino gero Espiritu Santuarekin batera bere presentzia beste modu sakonago batean sentitzeko aukera izango zutela, eta berriz ere horrek poza emango ziela. Eta baita ere beste presentzia guziekin batera, Eukaristian, eta 2 edo gehiago bere izenean elkartzen direnean, edota karidadezko obrak behartsuei edo premian daudenei edo sufritzen ari direnei egiten ditugunean. Hor ere Jesus presente dago, beti gogoan izan behar dugu. Horregatik Jesusek nolabait ere hori pentsarazi nahi zien. Eta honekin bukatuko dut, batez ere itxaropena transmititu nahian. Eta guk ere hori hartu behar dugu. Jesusen nahi dugu berarengan beti itxaropentsu bizi gaitezela.
bizipoz sakon batekin naiz eta une txarretan egon, edo zerbait txarra gertatu zaigulako, bakarren batek zerbait txarra egin digulako, guk bakarren bati edo zerbait gaizki egin degulako, baina hala ere ez dugu ahaztu behar eta horrek sufrimendu ekarri dezake, azken finean humanoak gara eta normala da sufritzea, eta baina Jesusen nahi du kristauak halako itxaropen izpi bat eduki dezala edozein egoeratan dagoela ere. Ahaztu gabe, Jaungoikoak beti maite gaituela, beti prest degula barkatzeko, beti prest degula indarra emateko beste norbaiti barkatu behar balin badiogu, eta edozein kasutan itxaropen sakon hori eukitzea nahi du Jesusek. Egin ditzagun, gure eskariak eskatuko dugu, batez ere lan bila dabiltzan guztien alde, edo lehendikan lanik gabe ere zeudelako, edo lana galdu dutelako, Jaungoikoak eman dezaiela lan egiteko behar den osasuna eta bizitzeko behar den lana. Eskatuko diogu gure Jaungoikoari. Zeru lurren erregina, aleluia, aleluia, piztu zaigu Jesus jauna, aleluia. Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia Jaungoikoari eskaintzerakoan, jainkoak goresteko eta gizona salbatzeko. Gure otoitza jauna eta gure eskaintzak zure aurrean gogoko izan daitezela. Modu honetan zure graziak garbiturik, zure maitasunaren sakramentuetan behar bezala parte hartzeko aukera izan dezagun, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak Jaungoiko gure jaunari. Egokira eta zuzen, egokira bai eta zuzen, non nahi eta beti, zuri eskerrak ematea jauna. Aita guztiz, santu, Jaungoiko alguztidun beti ereko horri Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjinagatik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen eta heriotza ezereztuz nagusia agertu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin guk ere zure ospe eta aintza goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka zure dizdirak, osanna zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osanna zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri, santu egizkizu bada, ogi tardo hauek zure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, ogia
Degu aitortzen, zu jauna etorri artean. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gaituzurako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu meitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez gu tentaldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela, zurea dezu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin, eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Hona hemen Jangoikoaren bildotsa, hona munduko pekatua kentzen duena zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor, zu nere etxean sartzeko, baina esan zazuiz bat eta sentatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Jainko guztialdun beti erekoa. Jesu Kristoren piztueraren bidez, gugan betiko bizia jaioarazi duzu. Egizu Paskoako sakramentuek gugan fruitu ugari eman dezaten. Eta modu horretan gure salbazioa iristera aiatu gaitezen Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, bedeinka zaitzatela jainko guztialdunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak,
Amen, zoazte jaunaren pakean, eskerrak jangoikoari. Nere ama txitlaztana, ni zuretzat arnazu, lagunduta gorde beti, zeruratu nazazu. Lagunduta gorde beti, zeruratu nazazu.